Eta orduan elkartu nintzen hor delinkuente batzuekin, eta joaten ginen kontzertu guztietara, eta gure aisialdian, pues ere ensaio, lokal ensaiora joaten ginen bertsioak egitera eta kantuak egitera, eta hortik abiatuta pues hasi zen proiektu hau. Hemos aprendido todos a hacer los estilos con mucha facilidad. Entonces ahora nadie puede decir que una orquesta o que una orquesta no puede tocar rock, o que no puede tocar ska, o que no puede tocar pop, porque es obvio que puede y que además lo hace francamente bien. Maite ditut udaberrian agertzen diren lehen loreak. Kantuak dira gure historiaren parte bat, eta ere lehen aldiak garamatzan melodia horiek eta kantu horiek oso gustoko entzuten ditugu, zergatik nolabait askotan esaten dit jendea, ostia, gaztetu gaituzue ez dakit zenbat urte, ez. Eta da modu bat, musika da modu bat gaztetzeko, ez, eta joateko lehen aldiko, ba, gazte horretara, ez. Hostoak erortzen begiratzean, igande euritsuak udazkenean, leihoan jarrita gela barruan. Esas líneas tan divertidas del ska trasladadas a la orquesta funcionan muy bien, y luego en esta canción en concreto es muy divertido porque tiene ska, luego ska casi a mitad de tiempo y luego un estribillo directamente de rock, ¿no? Con una síncopa. Beti pentsatzen zaitut. Ska eta horrelako musika dantzagarriak eta, ba, energiak berehala, daude hor airean eta feedbacka badago. Zarren itzaltzean, euri tanta bakoitzean, denetan. Me encanta el que hagamos primero, como tiene la canción, ¿no? Una parte de reggae y otra parte de ska. Y me gusta muchísimo ver cómo sonríe la orquesta cuando empieza la canción. Es decir, cómo hacer algo que es bonito, aunque no tengas o no las ganas, y en ese momento la energía de la canción te llena y te hace sonreír, aunque en ese momento igual estás en otra cosa, ¿no? De pronto estás haciendo reggae y luego ska pasándotelo pipa. Bueno, ba, niretzat izugarrizko aukera bat da, ez da? Guztiz ezberdina den formato batean aritzea, niretzat erronka bat da, eta egia esan, bueno, etenaldia izan dut Betagarriekin, baina nik jarraitzen dut modus operandirekin, beste gauzak egiten, beraz, ni ez naiz jaitsi ia 30 urtetan eszenatokietatik. Loretan, denetan, izarren itzaltzean. Ni disfrutatzen dut zuzenekoekin, ez? Eta jendearekin batez ere. Eta zuzenekoak ematen dizu energia horrekin, ez? Orduan, niri horrek, ematen dit, bizitzeko indarra, ez? Nolabait. Denetan, hostoen erortzean, euri tanta bakoitzean, denetan. Ez dut sekulan abestu horrelako formato batean, ez? Eta niretzat, izugarrizko ilusioa egiten dit, horrelako batean abesteak.